Mintzanet interneten bidez danez, askoz errezagoa da niretzat ere, etxetik aritzea errezagoa zen. Eta baita ere horrela egon daiteke gainera, hitz egin dezaket, ez bertakoekin bakarrik, baizik eta baita ere urruneko jendearekin. Eta zergatik, euskara maite dudalako. Esan dezaket laguna garela. Getxo ez nuen ezagutzen, joan nintzen getxora, beraren gana, elkarganan ibili ginen egun osoa. Erakotzi zidan baitere Bilboko katedral erakotzi zidan, elkargin bazkaldu genuen, eta egun edarra izan genuen. Gero, bera ere, beste urtean etorri zen, nire herriera, Alegiara. Eta, nire autorik ez daukatan, Javier pixka batan paseatzeko nire anaiari eskatu nio laguntza, eta ibili ginen, anaia eta bideok, hirurok ibili ginen, erakotzi genizkion inguruko lekuak, Gipuzko sakona erakutsi genion pixka bat. Anean bat ingo nuke. Nire herrian batei behin hori esan diet. Baina nire aneiatik denen lagunei, dara 2 urte edo hasi nintzen esaten, jendea behar dut eta binga mona. Baina ez diatek azondirik egiten. Nire herrian ez ninduan aurreratu, bakarri euskaltegian bakarri jende apuntatu maila lortzeko, eta nik ez zitzaidan balio, ni hitz egin nahi nuen. Horregatik aurkitu nuen Mintzanet eta apuntatu nuen. Lotsa gabe galdu dut. Lehen ez nuen ere, ez dakit, baina ohitura hartzen dut, ohartu dut, eta bai nabaritzen dut. Baina pizkat alferra naiz, eta aurreratu joateko ikasi behar dut gehiago. Bai, Eduk esan du, orain laguna gara, nik ezagutzen ditut bere familia, bere herrira joan nintzen, eta berak etorri zen nire herrira, eta hizkuntza partez laguna gara, eta pazientzia handia dauka nirekin, horregatik eskerrak ematen diot.